Bideo honetan dinosaurien inguruan ikasi duguna kontatuko dizuegu. Espero dugu zure gustukoa izatea da. Nagazteak animalia ordonoak dira. Hau da, bizkarrezoga dute. Gorputza eskata beteta dute. Olora, hotza dute. Obiparak dira, hau da, arrautzetatik jaiotzen dira. Badakizue zer dan dinosaurio hitzak? Ezker erraldoia esan nahi du. Dinosaurio batzuk haragijaleak ziren. Beste batzuk belarjaleak ziren. Beste dinosaurio batzuk orojaleak ziren. Dinosaurio batzuk haragijaleak ziren. Beste dinosaurio batzuk intsektuak eta arrainak jaten zituzten. Beste batzuk belarjaleak ziren. Belarra, zuhaixkak, landareak, lorak eta hostoak jaten zituzten. Beste dinosaurio batzuk orojaleak ziren. Haragi eta belarra jaten duten. Nola dakigu existitu zirela? Euren ezurrak eta oinatzak topatu direlako. Non bizi ziren dinosauroak? Dinosaurio batzuk basoetan bizi ziren. Beste batzuk rumeletan eta itsasoetan. Beste batzuk hegalariak ziren eta kabiletan bizi ziren. Fosilak animalia landare bat hondakinak dira. Fosilak animali baten ezurrak, hortzak, oinatzak edo kaka izan daitezke. Izaki biziduna hiltzen zenean lokatzetan edo urpean geratzen zen. Denborarekin hondarra, lokatza eta beste mineral batzuk jartzen ziren haien gainean eta denborarekin harri bihurtzen ziren. Dinosauroak nola desagertu ziren? Meteorito ebaldoi batek lurraren kontra jo zuen. Honen ondorioz sumendiak aktibatu ziren. Eta olatuak erraldoiak sortu ziren. Hautsezko eta errautsezko hodei handi batek zerua blokeatu zuen. Lurra urteetan eguzki argi barik geraztu zen. Temperatura asko dituzten Velociraptor metro bat eta erdi altuera, 2 metroko luzera eta 15 kilo pisatzen zuen. Kretaziko garaikoa zen, haragi-jalea zen eta basoetan bizi zen. Dinosaurusa uretan bizi zen dinosaurio. Honek 6 metroko altuera, 17 metroko luzera eta 30 tona pisatzen zuen. Kretaziko garaia zen eta haragi-jalea zen. Tiranosaurusek 5 metroko altuera, 12 metroko luzera eta 7 tona pisatzen zuen. Kretaziko garaikoa zen, haragi-jalea zen eta basoetan bizi zen. Triceratops 3 metroko altuera, 9
metroko luzera eta 7 tona pisatzen zuen. Belar jalea zen eta Kretaziko garaikoa basoetan bizi zen. Stegosaurus 4 metro altu, 9 metro luzea eta 20 tona. Jurasiko garaikoa. Belar jalea. Basoan bizi zen. Diplodocus 5 metroko altuera eta 27 metroko luzera. 30 tona pisatzen zuen, belar jalea zen eta Jurasiko garaia da basoetan bizi zen. Pterodaktilo 1,5 metro nertzuen du. 50 kilo pisatzen zuen. Jurasiko garaikoa zen. Kabietan bizi zen. Haragi jalea zen. Spinosaurus 6 metroko altuera, 16 metro luzera eta 8 tona pisatzen zuen. Lurrean bezain eroso, uretan egoten zen. Kretaziko garaian bizi zen, haragi jalea zen. Ankylosaurus basoetan bizi zen. Dinosauro hau belar jalea zen. 2 metroko altuera, 9 metroko luzera eta 6 tonako pisua zuen. Kretaziko garaian bizi zen. Gallimimus dinosauroak 2 metro altuera, 6 metro luzera eta 200 kilo pisatzen zuen. Kretazikoak garaikoa. Bi leku horretan bizi zen. Orojaleak ziren. Apatosaurus dinosaurio belar jalea zen. Jurasiko garaikoa eta zelai inguruetan bizi izan zen. 4 metroko altuera, 2 metroko luzera eta 30 tona pisatzen zuen. Ankylosaurus 12 metroko altuera, 12 metroko luzera eta 12 tona pisatzen zuen. Basoetan bizi zen eta haragi jalea zen. Kretaziko garaiakoa zen. Pachycephalosaurus dinosaurio honek 2 metroko altuera, 4 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen. Orojalea zen eta basoetan bizi zen. Kretaziko garaia zen. Dilophosaurus dinosauro honek 2 metroko altuera, 6 metroko luzera eta 500 kilo pisatzen zuen. Basoetan bizi zen eta haragi jalea zen. Triasiko eta Jurasiko garaietan bizi izan zen.
Brachiosaurus belarjalea zen, basoetan bizi zen, 25 metro altuera, 13 metro luzera, eta 40 tonako pisua zuen. Jurasiko garaikoa zen. Kanotausak 4 metroko altuera, 8 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen. Abarre jalea zen eta basoetan bizi zen. Kretaziko garaikoa zen. Parasaurolophus. Dinosauro honek 3 metroko altuera eta 9 metroko luzera eta 2 tona pisatzen zuen. Kretaziko garaian bizi izan zen. Belar jalea zen. Urmaelak eta errekak zituzten basoetan bizi zen.